Mugatzaileek mugatzen ditu persona eta gizarte bere gainean gabiltza asko nik neuk somatu nezake baina Felixek bazuelako bizitza nahikoa arte ez zuen jarraitzen bate ez zuen jarraitzen bate modu hortako autentikuek asko inspiratzen naute beraiek gabe gure mundua tristiagoa litzake tristiagoa litzake nik ezagutu nun pixarrian beti umoria lagun genioare latza bazeukan hori norketzun ezagun altzuenian maitasunaren alde egiten zen jardun haserre orotik urrun haserre orotik urrun hark erakutsi zizkigun denak buruan hartu ditzagun eta hark nahiko zuken bezala umorez oroit dezagun umorez oroit dezagun. Arrasto batek bildu gaitu gaur hemen guztioi. Hemen usurbilen hasi eta ozeanoa zeharkatuz Labanaraino heldu eta bueltan jatorriraino dizdiraz betea iritsi den arrastoa. Joan eta etorriko ibilbide horretan Felixek hemen, Felitok Kuban, gu guztiongan utzi du marka berezi bat. Eta marka horrek balore jakin batzuetaz hitz egiten du. Laguntasuna, eskuzabaltasuna, elkartasuna eta maitasuna. Kantuz hasi dugu oroimenezko ekitaldi hau. Ander Lizarralde gazteak bota du lehen bertsoa, askok ondo dakizuen bezala, Felix Habanako bere etxeraino iristen ziren euskal gazte guztien aitapontea zelako. Musikaz eta kantuz josiko dugu ekitaldian, eta orain datozenak Olatz Korta eta Xabier Zubeldia dira. Lasarteko txitxardin beltza jatetxean ospatzen ziren hainbat ezkontzetarako Felixek deitu egiten zuen bikotea. Olatz eta Xabier, nahi duzuenean. Ay, niña.
usuruldar bat baino gehiago bada gure artean. Baina orain oholtza gainera datorrena kantu lirikoaren profesionala dugu. Plazerra da beti gure artean euskaldundu den Aurora Parra abesten entzutea. Gaurkoan bolero bat kantatuko du. Arsenio Rodríguez kubatarraren La vida es un sueño. Aurora. Después que uno vive 20 desengaños, ¿qué importan más? Después que conozcas la acción de la vida, no debes llorar. Hay que darse cuenta que todo es mentira, que nada es verdad. Hay que vivir el momento feliz, hay que gozar lo que puedas gozar, porque sacando la cuenta en total, la vida es un sueño y todo se va. La realidad es nacer y morir, llenarnos de tanta ansiedad. Todo no es más que un eterno sufrir. El mundo está hecho de infelicidad. Cuenta que todo es mentira, que nada es verdad. Hay que vivir el momento feliz, hay que gozar lo que puedas gozar, porque sacando la cuenta en total, la vida es un sueño y todo se va. La realidad es nacer y morir, porque llenarnos de tanta ansiedad, todo no es más que un eterno sufrir. El mundo está hecho Herrian zehar kontzertuak ematen hasi zirenean, bere laguntza ere izan zuten beraiek ere. Al vaivén de la carreta abestia eskainiko digu bikote honek. Sukaldeko kazuela zartagil eta lapikoen saltsetan sartuta zegoenean, Pelixek ahapetik kantatzeko ohitura zuen horietako kantu bat. Duo jabe eta Al vaivén de la carreta. Estar también en este homenaje, estuvimos en La Habana allí celebrando la Bombilla Verde, un lugar vasco-cubano, y nada, estuvimos cantándole también a Felito, amigos vascos, amigos y amigas cubanas. Cantamos allí la canción que vamos a cantar hoy porque nos enteramos de que era una de las canciones preferidas de Felito, Al vaivén de mi carreta de Ñico Saquita. Y también nos contaron que se ponía molestísimo cuando se escuchaba mal. Bueno, ustedes saben que en La Habana cantamos todos y todas y bailamos todos y todas, pero no todos y todas lo hacemos bien, así que vamos a intentar hoy hacerlo bonito, vaivén de mi carreta para nuestro Felito.
por esos cañaverales. Siempre lucha el pobre resignado por vencer los rudos pantanales, sabiendo que su vida es se alegra con sus cantares. Viene todo el mundo. Cuando llegaré, a ver, viene. Cuando llegaré al bohío, cuando llegaré, cuando llegaré al bohío. Vivo el año dando al sonte, oye, mira, vivo el año dando al sonte. A los bueyes y no extraño, vivo el año dando azote ahí en el campo, en la tierra. A los bueyes y no extraño, ya la conclusión del año. Piña, mamey y zapote, vamos a ver. Cuando llegaré, cuando llegaré al bohío, cuando llegaré, cuando llegaré al bohío. Trabajo para el inglés, qué destino traicionero. Trabajo para el inglés, qué destino traicionero, sudando por un dinero que en mis manos no veré tu ver. Vamos a cantarlo. Cuando llegaré, cuando llegaré al bohío, cuando llegaré, cuando llegaré al bohío. Una vez más, viene todo el mundo. Cuando llegaré, a ver, cuando llegaré al bohío, cuando llegaré, cuando llegaré al bohío. Segurazki, kanta honekin, sukalde salsetan sartuta gogoratuko zenuten askok Pelix. Baina bere unibertsua, sukaldearen inguruan izan da ere, egia esan gogoratu behar da hemen, usurbilen beste gauza batzuren artean ere, baba txikiko fradiaren sortzailetareko bat izan zela bera, baina bere unibertsua, sukaldea baino askoz zabalagoa zen. Bera izan zen, adibidez, trikitilari belaunaldi berriek elkarrekin diskoa grabatu eta ekitaldiaren lehen aurkezpena antolatu zuena. Handazpe elkartean egin zen aurkezpen hori. Eta esan daiteke, diskogintzaren hasierako pauso hori berari zor dietela trikitilari askok. Horrela kontatu digu, behintzat, Joseba Tapia berak. Joseba, maitatzen zaitudalako abestia eskainiko digu. Diskorik ere grabatu zitzaketenik eta beraz maila bat gorago jo ginen eta hola ezagutu genitun nola egiten zituzten kazetari horiek prentsaurrekoak eta halako prentsaurreko formalak, serioak eta izaten ziren daudon Pepelixekin hitzartu genuen aurkezpen ezberdin bat eta holaxe antolatu genuen erromeri txiki bat handazpen eta gero gustatu eta elkarretik pasatzen zian trikitilari guzti gauza bera egiten seitu zuten genuen pixkat berando. Ia ba. Zuzitut negu beltzean eguzki
beltzuri, sargori denean berriz, maitasunezko euri, maitatzen zaitu dalako kantatzen dizut zuri. Elkarri begiratuta hasten gera kantari, orduan deitzen diogu maitasuna izeari. Orduan deitzen diogu maitasuna izeari, eta are jartzen gaitu firi-firi dantzari. Google garri zenbait kontu eta zenbait irriño, iruditzen zait gerala ilargitan bilaino. Iruditzen zait gerala ilargitan bilaino, egunez bihurtzen gera zutan ibitxoriño. Dantza dezagun badantza maiteño bihotzeko, mundura ezkinen jaio triste bizitzeko. Baizi tristura guztiak kantuz poz bihurtzeko, dantza dezagun badantza maiteño bihotzeko. Baino gehiago. Labanan ospatutako aberri eguna batean, Pelixen aurpegian antzeman zuen begirada xamur hartaz doa gaurko bere emanaldian. Jose Mari, labur bada ere, azalduko diguzu begi beltz haietan ikusi zenuena? Esaten zuten fotokopia ginela, zeirutzen zaizue. Bilak kautiak, bilak bibotelunak, baina berak etzun pinturari behar. Kontuan da aurrondi bat, zala, gure Felito, gure Feliz, beak zuelako beti abesteko, jolasteko, harritzeko, emozionatzeko, gaitasun muga ezina. Eta orduan hori da. Ezagutu nuenetik, berazken egunen arte, emozionatzeko gaitasun hori izan du. Eta banak ginela, azken aberre egunean, nire txanda eritzi zenean, hasi nintzen azaltzen, Euskaldunak, Euskal Herria txikia dala. Txikia gara, ez da? Geure hizkuntza ere txikia dala. Txikia da Euskara munduan. Baina txikiak bezain ederra garela. Eta mundua, txuri beltze margotzen diguten mundu hori, itxusi jarri nahi digutena, koloretakoa noiz behin. Izango da, geu bezalako pertsona txiki eta herri txikien kolorekin. Bai hori zu. Hori azaldu nuen abanan eta orduan, nola euskazue musikak eskuartean? Esan nuen, hauen dira gure koloreak. Gutako bakoitzak duena. Gure herri bakoitzak duena. Munduari oparitzen dioguna. Beraz, eman diozaiogun arnasa dugu gutako bakoitzak geure burua. Eta zenduko dugu ondokoena. Eta ondokoak geurea. Eta denona, pertsonok, herriok, koloretako mundu hori osatzeko. Eta hori esan ondoren, abanan, azken aberri egunean, musika hau, Aitor DJ, eskerrik asko Aitor Atxaga, megafonia jartxagatik. Aitor DJ, jarri ezazu abestia.
usted circular hasta todo. Mira tú eso, Federico, sin desperdicio. Usted vino y llegó la primavera. Usted llegó y floreció y amaneció. Dana Moya ere kantaria dugu. Joseba Sarrimandiaren entzien musika jarri nahi batzutan eta bere ahotsa ekarri nahi izan du omenaldi honetara ere. 20 años atrás, abestiarekin bato eta danaren txanda. Si tú no me quieres ya, si el amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida, un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Es un pedazo del alma que se arranca sin piedad. Argia aldizkariak ere lehen eskutik jaso zuen Felix Sarasolaren babesa. Argia sariaren historia luzea ere berari lotuta dago. Jose Mari Irazustak kontatu digu. Eta Argiako kolaboratzailea den Jose Mari Ostolaza Xalbardinek idatzitako hitz batzuek irakurriko dizkitzuet Argia taldearen izenean. Felix Sarasola, Pepe Lix guretzat. 1978 ezagutu genuen elkar, Usurbilgo Bordatxo tabernan eta Jesus Hartze eta Felix Espurua Errebal txiki lekukoak zirela. Gero, 10 bat urtetara edo, zerukoa argian izan nuen bere berri. Munduko ez dakit nondik, zakurri ipurditik, astekari zenbakiak ez zenbatuz, bidali genitzan, eskari eginez gutun bat iritsi zitzaigunean. Harrigarria, baina egia, marina merkantean zebilela argitzen zigun itxasontzian zukaldari. Okerrez banabil, gero Tolosako betialai ostatua izan zuen bitzigai, aipatzea merezi ez duen zirkustantzia medio. Gero eta hobeto arrakasta argia lortu zuen bere kudeaketak, gustora jateko bertaratzen gure lagun askoren ohitura bilakatu baitzen. Argia eta gure beste enpresek lasarterea egin zutenean, txartel hoteleko jantokia izan genuen gure konspirazioetan bilgune. Hain ongi eta modu honean ematen baitzigun jaten Pepe Lixek. Ordurako da La Habanak ere biltzen gintuen, tranquilitos, tranquilitos. Gero etorriko zen txitxardin beltza, aparteko adierazpena merezi duena. Pepe Lix berezia izateaz gain bakarra izan da. Beharrezkoa
baino ezinbestekoa. Eta bera, egin diodan aitortza honekin ez zela ados egongo jakitun, begira dizala berak utzitakoen bilakaera esango diot. Horrek frogatzen baitu berea, beharrezkoa baino ezinbestekoa izan dela. Eta ziur naiz, zenbat estimatzen genuen, bazekiela. Mila esker, Felix. Orain datorrenak ez du aurkezpenik behar, ibilbide luzeko kantaria da, abeslaria, baina gaur Felixen lagun bezala dator gurera. Rupert Ordorika. Leizkiriak eta Felixen etxekoi han esaten zioten Felito eta besteari esaten zioten Paco, besteari Martín, Peñardori Isidro. Nik koplatxo hauek egin dituen ona etorri ezkeo eta jatorrizko berzinoan bere izenare aipatzen duen, hor da Isidrorena. Entzun ezazue bere historioa, patuak bizitza eskutik garoa. Mila bederatzireun laurogeita bian, polizia autoan preso ninduan, San Isidro eguna zen ondo daukat goguan, salto egin nuen autotik martxan. Korrika igesi errenterin barna, orduan jakin banu gero helduko zena. Argi nuen behintzat ez nuela deus esan, inoren izenik ez nuela eman. Lapurdi aldean bi urte ieslari, beste hiru Frantzian barna osolari. Arrazoirik banuen ibiltzeko neharrez, etxea eta maitia lagala beharrez. Erbestera bidean bizi behar dena, Suitza, Errusia, Kanada, Habana. Nikaraguan nintzen gelditu azkenean, gobernu aldatzian berriro Kuban. Neure atarian eguzki lorerik ez, zein da zure izena Isidro Duran Baez. Hogeita bi urte aldegin nuenean, eta hogeita hamabost erbestean. Nere zubietan, gazte denboretako horeretan, etxera itzultzea bai nuen goguan, orain batzuetan ez hemen ezan. Jarri ditu
Isidro zuretzat. Martin, Paco, Felito, Tamatxitxaren zar. Jente honak entzun ere azken hitzak. Nor dugu hainik ematen bizitza. Laguntzarekin elkartzen naiz bertan. Kalamastiak kresala hitzetan. Bizitzako gudan etxikapean. Inoizko gari zumai realenean. Alaitasunez mintzo gara eguzkitan. Naiz betiko asmo galdua gomutan. Karizumako aizea dudan. Area gertuz begien distira. Jainkoari esker elkarrekin gara. Onazten da baino lehenago txarra. Adio atzoko amets gaiztua. Idestuena ere aurrera doa. Hemen okerreko belaunaldiko. Ezertan asmatu ez duguno. Norbere lotxazar duratatia. Gu geure azar duratzen bezala. Betor biharkoa gaurkoa bezala. Laguna laiak errona eta kresala. Betora izea karizumakua. Arratxeko erriminak usatzera. Jainkoari esker elkarrekin gara. Onazten da baino lehenago txarra. Adio atzoko amets gaiztua. Bidestuena ere aurrera doa. Laguntzarekin elkartzen naiz bertan. Pixkanaka ekitaldiaren bukaerara iristen nahi, baina omenaldi hau ez zen borobila izango. Felixek hain gustukoa zuen lagun arteko mokaduri gabe. Saizarko sagardoarekin arruti arategiak oparitutako eta andazpe elkartekoek prestatu duten txistorrarekin amaituko da ekitaldia gero, baina aurretik ez dut aukera hau pasatzen utzi nahi zerbait azpimarratzeko. Segurazki guztiok dakizuten zerbait, baina azpimarratzea merezi duena, nire ustez. Felito Kuban, Felix Pepelix hemen, zegoen tokian zegoela, euskaldun abertzale peto-petoa zela. Ezkertiarra eta personen eta herrien arteko elkartasunaren baloreak defendatu bakarrik ez, praktikan jartzen zituen horietako persona bat zela. Hauxe zen Felix, Usurbilgo Andre Nagusiko baserriko gazteena.
Gehiago laburtu beharko banu, hauxe esango nuke. Felix Sarasola Usurbilek eta Euskal Herriak izan duen Euskal Enbaixadorerik onena izan dela. Felixen senideak ere hemen aurrean daude, gure artean. Eta beraien izenean, gaur ona etorri zareten guztioi eta parte hartu duzuen guztioi, beren eskertza azaldu nahi dizuet. Hori eskatu didate eta horrela egiten dut, beraien aldetik, eskerrik asko bihotzez guztioi. Usurbilgo kantu taldeak jarriko dio bukaera ekitaldiari, baino lehenago ekitaldi hau iragarri duen kartelaren irudia esan nahi dizuete Jose Ramon Urtasun Nafar pintoreak egindakoa dela. Eta bera hemen dago gure artean, Jose Ramon, eta senitartekoei opari gisa entregatuko die berak. Eta, bueno, guztio jakin dezazuen, irakurriko izuet. Hauxe jartzen du, Josebak jarri diona. Bide asko pasatzen ziren Felixen gandik. Orain bide gurutze berriak behar ditugu berak esango ligukeen moduan. Bukatzeko, orain bai, bukatzeko kantu taldeak hasiera emango dio eta kantatu dezagun denok batera Txoriak txori, Felixen omenez, eta Felix Felitok merezi duen sentimendu eta maitasun guztiarekin. Usurbilgo kantu taldea hasiko da, Txoriak txori. Eskerrik asko.